Sumarrek Osakidetzak 14 aste baino lehenagoko abortuak klinika pribatura bideratzea kritikatu du. Ez zaigu koherentea iruditzen osasun itunei buruz hitz egitea eta osasun publikoaren aldeko apostu irmoari buruz hitz egitea eta gero Osakidetzako zerbitzu asko kasu honetan klinika pribatuetara kanporatzen direnean. Kasu honetan klinika pribatuen esku uzten da emakumeen eskubide bat, abortuarena. Proseko etxebizitza sindikatua den Saretxek astearte arratsaldean agerraldia egin du Azora funts putreak erositako jabetzen maizterrak pairatzen ari diren egoera salatu eta negoziazketetara dei egiteko. Asegurua ordaintzari uko egin zioten hainbat bizilagunek duela pare bat hilabete, helburua exigentzia guztiak mahai gainean jarriko dituen negoziazioa martxan jartzea izanik. Saretxek egindako prentsaurrekoan adierazi dutenez, neurri hori legalitatearen limitean dago eta ez dagokie maizterrei aseguru hori ordaintzea. Ekintza hori martxan jarri zutenetik mehatxuak jasan dituztela gaineratu zuten eta auzokideak antolatzen jarraituko dutela eta Azorarekin zein Immobilia Baskongadarekin negoziatzeko prest daudela aurreratu. Arratsaldeon, Eusko Jaurlaritzak eta 3 foru aldundiek kontingentzia plana eskatuko dute Espainiako estatura, Kanarietara zehazki gurasorik gabe heltzen diren adingabe atzerritarrak erkidegoen artean banatzeko orduan, banaketa proportzionala izatea nahi dute eta hori da defendatuko dutena gaur Tenerifen gaia lantzeko Espainiako gobernuak eta autonomia erkidegokoek egingo duten konferentzia sektorialean. Eskumen hau aldundien eskumena da, baina gobernuarekin batera marko berdindu batean bateratua joango gara bilera horretara, bileran parte hartuko da telematikoki eta gure proposamena da ez dela arazo koiuntural bat, baizik eta arazo estruktural baten gainean gaudela. Eta eskatzen duguna da, hemen komunitate autonoma bakoitzak ere eskubideak dituen bezala betebeharrak ere badauzkagu. Zentzu honetan Euskadin momentu honetan 723 okupazio dauzkagu zentzu honetan, hartzen ditugun pertsona horiek 723 dira eta guk adibide bezala jartzen dugu Rioja 9 pertsona jasota dauzkalako. Orduan eskatzen duguna da kontingentzia plan bat. Honek merezi duela dagoeneko plan serio bat arazo honi aurre egiteko. Ez gaudelako arazo koiuntural baten aurrean, baizik eta arazoa estrukturala delako. Eta hori izango da hemendik eramango dugun planteamendua. Nafarroako gobernuak trafiko eskumena berreskuratzea ahalbidetuko duen lege organikoaren aurreproiektua onartu du Espainiako gobernuak. Osasun gaiei begira, Sumarrek salatu du Osakidetzak abortuak klinika pribatuetara bideratzen dituela. Osakidetzak 14 aste baino lehenagoko haurdunaldien borondatezko eteteak klinika pribatuetara bideratzen dituela salatu du Sumar mugimenduak. Adierazi dutenez, Osasun Saileko sailburu ordeak sinatutako instrukzio baten bitartez, klinika batera edo bestera deribatzeko irizpidea emakumeen lehentasunaren araberakoa izango dela esaten zaie emaginei. Kliniketara deribatzeko orduan emaginek aholkua eman behar izatea kritikatu du Sumar mugimenduak. Hauek sistema publikoan lan egiten dutela gogoraraziz. Zentzu berean, koherentzia falta leporatu dio Eusko Jaurlaritza berriari.
Ez zaigu koherentea iruditzen osasun itunei buruz hitz egitea eta osasun publikoaren aldeko apostu irmoari buruz hitz egitea, eta gero Osakidetzako zerbitzu asko kasu honetan klinika pribatuetara kanporatzen direnean. Kasu honetan klinika pribatuen esku uzten da emakumeen eskubide bat, abortuarena. Gauzak horrela, haurdunaldiaren borondatezko eteteak klinika pribatuetara deribatzeko politika bertan bera uztea aldarrikatu du Sumarrek. Sail arduradunari eskatzen diogu haurdunaldiaren borondasteko etendurak klinika pribatuetara kanpora ateatzeari usteko, eta EAen egiten ari diren haurdunaldiaren borondasteko etenduren ehunekoa ezagutzea eskatzen dugu. Horren inguruko hainbat galdera erregistratu ditu Eusko Legebiltzarrean. Zerbitzu pribatuetara bideratutako abortuen kopurua, edota hauek sistema publikoan ez egitearen arrazoiak ezagutzeko helburuarekin. Espainiako Eliza Katolikoak bere ordezkariek egindako sexu abusuak erreparatzeko plana onartu du. Sexu abusu horien biktimek auzitara jo ezin dutenean Elizako batzorde batera jo ahalko dute erreparazio eske. Espainiako herri defendatzaileak Eliza Katolikoan gertatutako sexu abusuen inguruko txosten ofizialaren arabera, Hego Euskal Herrian 84 gune katolikotan salatu dituzte sexu abusuak. Pasaden urrir arte Bizkaiko 33 ikastetxe edo gune katolikotan jakinarazi dira abusuak, Nafarroako 27, Gipuzkoako 17 eta Arabako 7. Dena den, ez dago biktimen datu zehatzik. Zenbait kasutan preskribatuta egongo badira ere, Espainiako Eliza Katolikoak onartu du bere ordezkariek egindako sexu abusuak erreparatzeko plana, eta horren arabera, biktimek bide judiziala hartu ezin dutenean, kasua preskribatuta dagoelako edo erasotzailea hilda dagoelako, Elizako batzorde batera jo ahalko dute, eta batzordeak banan-banan aztertuko ditu kasuak, eta gaur-gaurko zehazteke dauden erreparazioa egiteko moduak ezarriko ditu. Y de esta conmoción de las entrañas brota este compromiso decidido de querer acoger, acompañar, reparar. Este compromiso decidido de prevenir, formar y en la medida de lo humanamente posible evitar la sucesión de estos casos de abusos. Pedimos, cómo no, de nuevo, perdón a las víctimas. Espainiako gotzainen biltzarrak aho batez onartu du plana, ezohiko batzarran, baina erabakia ez da loteslea izango. Hau da, batzordeak kalte ordain bat zehaztu dezake, baina Elizbarrutiak badauka ez onartzea. Hala ere, Luis Arguello Espainiako gotzainen biltzarreko presidenteak ziurtatu du horrelako kasuren bat gertatuko balitz, Elizak bere gain hartuko lukeela kalte ordaina ordaintzea. Eta hain zuzen ere, Espainiako gobernuak Espainiako gotzainen biltzarrari eskatu dio biktimen parte hartzea eta loteslea izango den erreparazio sistema negoziatzea. Al gobierno de la nación hay que recordarle que tiene responsabilidad sobre todas las víctimas de abusos que se producen en el territorio del Estado. Una mirada parcial, sesgada, difícilmente desde ahí es posible encontrar acuerdos. Biktimen elkarte bateko bozeramaileak Espainiako Irrati Nazionalean esan du, ez dutela plana onartzen, ez duelako ikuskapen ofizialik. Gizartean gaur egun dagoen eskaera nagusienetariko bati erantzun nahian, alokairu sozialeko 200 etxebizitza berri sortuko dituzte hurrengo 4 urteetan Bilbon. Bilboko udal etxebizitzaken zuzendaritza kontseiluak 2024-2027 aldirako etxebizitzaren plan estrategikoa onartu du eta alokairu sozialeko 200 etxebizitza gehiago aurreikusi ditu hurrengo 4 urteetarako. Zehazki, 93 zuzkidura bizitoki berri eraikitzea aurreikusi da eta horiei 120 bizitoki baliabide gehiago gehituko zaizkie. 2027 urterako 4.430 bizitoki baliabide izango ditu Bilboko etxebizitza parke publikoak. 3 lanildo zehaztu ditu Bilboko etxebizitza plan estrategikoak, lehenengoa da Bilboko udal etxebizitzen egungo ondareari balioa ematea, bigarrenarekin balio soziala sortzea nahi da etxebizitza parke publikoan dituta. En este capítulo está, como he indicado antes, la construcción de alojamientos dotacionales en suelo público y la incorporación de más recursos habitacionales.
Como he dicho, se trata de 93 alojamientos que se construyen en una segunda fase de las hadas en Amézola. Hirugarren lan ildoa da etxebizitzaren arloko politikan eta udal zerbitzuan kalitatea lantzea, eta horretarako etxebizitzaren udal behatoki bat sortuko da alokairuko etxebizitzaren prezioari arreta jartzeko. Lanak egiteko hurrengo 4 urteetan 25 milioi euroko inbertsioa egingo da, 12 milioi Bilboko udalak beren beregi horretarako bideratuko ditu, 10 milioi Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak diru laguntza bidez emango dute, eta azkenik gainerakoa udal etxebizitzaken funts propioetatik aterako da. Udan Arbeo, ze berri dugu Gipuzkoako garraio publikoaren inguruan? Mugi garraio publikoa erabiltzeko sistemaren erabileraren balantzea egin du Gipuzkoako Foru Aldundiak. 2023an historiako daturik onena erregistratu zuen, mugikortasun diputatuak azaldu du iaz Gipuzkoako garraio publikoetan egin ziren 83 milioi bidaietatik 69 milioi baino gehiago ordaindu zirela txartelarekin. Bada, goranzko joera hori mantentzen ari da 2024ko lehen hilabetetan ere eskura dituzten datuekin jakinarazi dute urtarrietik maiatzera 60.000 txartel jaulki direla aurreko urteko aldi berean baino 17 gehiago eta 34,3 milioi bidaia egin direla 2023ko lehen 5 hilabetetan baino ia milioi bat gehiago. Gogorarazi dute gainera azken hilabetetan 2 eskakizuni erantzun zaiela Pasaiako Txalupa eta Loiuko aireportuko autobusan mugin sartzea. Horrek erabiltzaileentzat suposatu duen aurrezpenarekin eta datozen hilabetei begira lanean ari dira mugi birtuala martxan jartzeko eta mugiren elkarreragingarritasuna handitzeko Bizkaiko hiriarteko autobusetan. 2023 urtean, 83 milioi bidaia egin ziren mugin sartuta dauden garraio publikoetan, eta hauetatik 69 milioi mugitxartelarekin ordaindu ziren aurreko urtean baino 12 milioi gehiago. Izan ere, gaur egun Gipuzkoan egiten diren 10 bidaietatik 8 baino gehiago mugitxartelarekin ordaintzen dira. Mugiren garapenean urratsak ematen jarraituko dugu, gero eta Gipuzkoar gehiagok garraio publikoaren aldeko apustua egin dezaten, garraio publiko jasangarri, eroso, seguru, lehiakor eta irisgarria bermatzen jarraituko dugu Gipuzkoar guztion onurarako. Iruñean, aurrak dira protagonista San Ferminen Ekuatorean, Irun Erregano lankidea dugu hirian. Adi. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora nadamate eta ez dakit noda. San Ferminen erdialdean gaude ja, uztaiak 10, asteazkena da, eta gaur txikientzat eta aurrentzat programa osoa zuzenduta egonen da. Horregatik Medialuna Parkera gerturatu gara, kirol ezberdinak ezagutzera, Sportkitz zonaldea deitzen da hau, eta hipika, xakea, piragua eta saskibaloia bezalako kirolak aurkitu ditzakegu hemen, ala nola kirol egokituak ere, beraz ikus dezagun nola dauden aurrak. Ezegin egan etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora nadamate eta ez dakit noda. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora nadamate eta ez dakit noda. Agur zenidean, agur lagunari, agur Euskal Herri osoari. Ez egin egan etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Aurre zuzendutako programarekin loturik talde ezberdinetako dantzari txikiak Gazteluko plazan izan dira dantzan.
gaur txikientzako eta aurrentzako egun osoa zuzenduta egonen da, eta horregatik hemen Gaztelu plazan gaude, txikienak dantzan daude, ohiko dantza tradizionalak eginen dituzte, 7 jauzia eta 8 batik bat txistularien laguntzarekin. Adinetaskoa, gaur etorri gara txikiekin, daudela 4. eta 5. mailan, eta daukagu ere bai ertainako taldea, direla 3. ESO, eta gero dago handien taldea, eta daude adina bat ezberdinak, eta gaur ekarri ditugu txikiak, da talde handia, eta etorri gara dantzatzera pixka bat. Noski, eske txikiak beti gustatzen zaie dantzatzea, eta bueno, gainera dantzatzea San Ferminetan, da oportunitatea oso handia, eta beti gustatzen zaie asko dantzatzea. Eta bueno, joaten gara herrita batzuetara eta hori, baina bueno, San Ferminak beti dira San Ferminak, ezin dugu aldatu. Gaur hasiko dira Baionako bestak, Olinpiar Jokoengatik aurreratu zituen Baionako udalak bereziki segurtasunerako nahi zuen polizia kopurua izateko, beste aldaketa nagusi batekin abiatuko dira asteko ordua. Kalera atera da Hamaika Telebista, udako planez eta inflazioaz galdetu diegu gaztei. Kostata baina azkenean heldu da uda Euskal Herrira, eta hori aprobetxatuta kalera irten gara, ia bilbotarrek ze plan daukaten jakiteko. Lan egitea. Bueno, ni printzipioz lanean ibiliko naizu da osoan, baina egia da izango dudala hor aste bat libre joango naizela herrira nire familiarekin. Lanean nabileta eta, bueno, libre daukadazan egunak jaietan eta, bueno, bidaitxoren bat edo egiteko. Orain, oposaketak prestatzen ari naiz, orduan ikasten egongo naiz eta entrenatzen. Eta joango naiz festival batera, bombastik, baina badago. Ez dute ezer gehiago egingo. Ni nire herrira joango naz, uda ostoan, eta denbora bat egongo naz Madrilen bebai, eta gero Bilbora berriro etortzera astena guztira. Lan egitzia, lanean egongo naz uda osue. Así que, bueno, plan askorik ez, baino aste nagusietara joatia, hori bada plana. Ni oraindik ez nauz lan egiten beraz, dana hori ez dut sentitzen, baina egia esan, nik entzuten dut handik inflazioa asko igo egin duela eta adibidez olioa erosteko eta hori izugarrizko presioa daukata hori. Ezke ni bizi naiz nire gurasoekin orduan ez dakit asko, baina adibidez autobusena guretzat orain dago, ez dago garestia, orduan ondo dago epitaiak egiteko eta hori, ez dut igarri hazkundea. Nabaritzen da, gero eta gehiago, baina, bueno, egiten da aldoguna.
Bai, batez ere, igual gasolina eta holan, segu herrira juten gara kotxez, beraz, gasolina asko, prezioak asko igo direnez, bertan igertzen ditugu prezioen gorakadak eta inflazioa, eta gero, imaginatzen dut hotelak eta alakoak bebai igoko direla, baina egia da ez dakidala fijo. Gero aparte ni bizina izenez nire gurasoekin, igual epe laburreko gauzak ez ditut igerri, adibidez erosketak eta lakoak, baina egia da, bai hitz egin dutela prezioak gorak egin dutela. Bai, apur bat aiz. Guretzat hipoteka ez, ze tipo fijoa dekogu, baina igual janaria bai, gasolina bai, argia, ura, dena notatzen da. Bai, igerri dut batez ere tabernetan eta zer edo zer hartzera joaten naizenean, prezioak asko igo direla. Kalimotxoetan, kafeetan. Espainiako Lan Ministerioa patronalarekin eta sindikatuekin elkartu da berriro lanaldi murrizketa negoziatzeko. Que llevamos en la mesa de diálogo social abordando la reducción de la jornada laboral sin merma salarial desde enero de este año. El Ministerio de Trabajo hoy vuelve a esa mesa y vuelve a intentarlo todo. Vamos a hacer una nueva propuesta. La patronal intenta avanzar en una mesa en la que estamos convencidos y convencidas que hay posibilidad de acuerdo. Lo que queremos ver es si realmente la patronal sigue en huelga de brazos caídos o la patronal tiene algún ánimo de negociar en esa mesa. No sé si os dais cuenta que esa decisión, haciendo un cálculo rápido, lo digo para que equivale a regalar casi por decreto 12 días de vacaciones pagadas. Behar ginen aldarriei dagokionez kaleratzen aurka manifestatu ziren atzo Zementos Rezolako langileak. Udane, konta guzu gehiago. Greba mugagabean jarraitzen dute Zementos Rezolako langileek, izan ere enpresan enplegu erregulazio espedientea aplikatu nahi dute 56 langile kaleratzea ekarriko duena. Badirudi mobilizazioak eragina izeten ari direla, enpresa batzordearekin izandako azken bileran kaleratzeri gabeko proposamena aurkezteko konpromisoa hartu baitu enpresak. Hala ere, negoziazioek benetan aurrera egiten dutela ikusi artean, mobilizazioekin eta grebarekin jarraituko dutela esan dute. Gaur lehenik eta behin Añorgan egin dute manifestazioa eta jarraian Heidelberg Materials enpresaren Arrigorriagako lantegira hurbildu dira bertako kidekin batera mobilizatzeko asmoz. Bihar berriz kotxe karabana edota elkarretaratzeak egingo dituzte eta egun horretan ostegunean izango dute hurrengo bilera enpresarekin. Langileek eta komiteak eskatzen duguna da ere hau bertan bera utzi dezatela eta denbora badegu Europatik datoztin legedik betetzeko, ze 2030 urtera arte dakau epia enpresa jartzeko lege horren arabera. Orduan eskatzen duguna da ere hau bertan bera utzi dezatela eta lasai eseri eta komiteakin adostutako deskarbonizazio prozesu bat izan dadila. Frantziaren egin berri diren hauteskundeen bigarren itzuliaren ostean lehen ministro izateko hautagaitzak proposatzen hasi dira alderdiak. Je suis donc prêt dans les mêmes conditions. Je suis prêt à assumer cette fonction. Mais j'ajoute un codiciel, ce sera dans le dialogue avec nos partenaires. Institutions démocratiques dans lesquelles se sont fait cette dissolution.
Ilabetetako gorabera gaindituta eta 2 urteko atzerapenarekin, bada ere, datorren asteko ostegunan irekiko ditu ateak Gasteizko Izaskun Arrue Kulturguneak. Lazarraga Kultur Elkarteko kideek atondu dute Ruiz de Bergara jauregia eta uda bitartean bisita gidatuak, esku hartze artistikoa, haur eta gazteentzako lantegia eta deialdiak antolatu dituzte. Uztailaren 18an mustuko da Gasteizko Izaskun Arrue Kulturgunea. Euskararen etxea izango da Lazarraga Kultur Elkartearen gidaritzapean. Urtebete baino gehiagoko atzerapena eta kudeaketaren inguruko gatazkak atzean utzita, Gasteiz antzokiak ateak irekiko ditu. Euskal kultura biziarazi nahi dugu, esperimentatu, balioetsi, landu, sortu eta erakutsi. Euskaraz jakin edo jakin, Izaskun Arrue Kulturgunean guztiek izango dute tokia, izan ere guk nahi duguna da euskal kultura pastekatzea gasteiztar guztiekin. Bisita gidatuak egingo ditu lehenengo egunetan. Aktibitatea uztailaren 22an abiatuko da. Euskal sorkuntza kulturalarekin lotutako 3 laguntza deialdien irekierarekin. 3 sortzailei zuzenduta egongo dira, eta bat taulara izango da, formatu txikiko antzerki obrak aurkezteko lehiaketa. Bigarrena izango da muina, edozein sortzaileri zuzenduta, eta bere proposamena kulturgunean egiteko aurkeztu ditzake. Eta 3. deialdia izango da egin leku. Kasu honetan, musikari hasiberrientzat zuzendutako deialdia izango da. Eta Gasteizko Andra Mari Zuriaren jaiekin bat eginez, familientzako ekimena egingo dute abuztuaren 6an. Etxean ditugun elementu, botatzeko dauden elementuekin eta jolasteko eta birziklatzeko jarduera bat, Prospero Teatroren eskutik. Izaskun Arrue Kulturgunearen lehenengo ekimenak izango dira hauek. Aurrera begira, kontzertuak, antzerkiak, tailerrak edota erakusketak hartuko ditu Gasteizko Euskararen etxeak. Amaierara heldu gara, informazio gehiagorako sartu 11.eusen. Kaparrak, Exo eta Prisiliren Portasola bestia dator orain, arratsalde ona pasa. Estaba haciendo dinero, la portugustía, cartería. Sonatuta galdera esaten dute, izango da, ego haizia. Portasol, Portasol, barrio de color. Portasol, Portasol, que las ha hecho sol. Hainbat egonaldi egin zituen aurretik, eta beti lankidetza programen baitan. Kaixo, Jon, ongetorri Mundu Baterrira eskertzen dizugu tartetxo bat egin izana, Haitiri buruz dakizuna, eta ikusi duzunaren berri emateko. Bai, arratsalde on guztioi. Aurkeztu zaitugunean esan dugu Bilabonakoa zarela, esango diegu bide batez entzulei bertako gasolindegian egiten duzula lan, bisita bat egin nahi badizute, baina gaur Jon Haitin izandako esperientziagatik gonbidatu zaitugu, hainbatetan izan zara bertan, baina konta iguzu mesedez, nola heldu zinen zu Haitira lehen aldiz, eta zerk eraman zintuen hainbatetan errepikatzera. Bueno, ni lehenengo